Bazen behin neskatxa bat bere ama hil zela, eta amoarde maltzur bat zeukan, eta ama ordea izpilu magiko bat zeukan. Ispilutza. Nor da munduko ederrena? Edurne Zuri da munduko ederrena. Etorri. Tori kaja hau eta eskopeta horrekin ilozazu Edurne Zuri. Vale. Ezin dut Edurne Zuri hil, eta utzi honen bihotza eramango diot, eta horrela Edurne Zuriren bihotza pentsatuko duen. Non dago Edurne Zuriren bihotza? Hemen dago. Orduan, ama ordea berriro galdetu zion bere izpiluari. Ispilutza. Nor da munduko ederrena? Edurne Zuri da munduko ederrena. Orduan, ama ordea erabaki zuen sagar pozoitua egitea Edurne Zuri hil egiteko. Ama ordea jantzi bat jarri zen, eta Edurne Zuri zegoen etxera joan zen. Edurne Zuri etxetxo batean zegoen, mentian, eta amona ikusi zuenean, kaixo, emakume, zer nahi duzu? Bai, kaixo, sagarrak ematen ari nahi. Zu sagar bat nahi duzu. Bale, bat probatuko dut. Orduan, Edurne Zuri sagarra jan zuenean, pozoitu egin zen, segidan amona joan zen. Ez, Edurne Zuri hil egin da! Printzeari deituko diogu eta historiari amona hori hiltzeko. Ez, Edurne Zuri egin da, musu bat emango dio. Orduan, printzesa Edurne Zuri musua eman zionean esnatu zen, eta iztaria ama ordea hil zuen. Alabazan, ezazan, sardadila kalabazan, eta tera dadila ekintzako plazan.